Arratsaldeon denoi. Ongi etorri. Eta flamenko postura jarri diate gaur. Ego alburariaren bat. Bueno, a ver, bai, badakizue, poeta gutxi izaten dugula, gutxitan aukera, bat audientzia zabala izateko, beraz, audientzia dut audero abrontzatzen egun poema bat izateko. Nahiz eta programan ez egon. Daude, azken aurreko manifestuaren aurretik irakurtzeko poema. Eta poema hori ditu bi izen buru, eta segunetan nun izen buru bat dauka, eta beste leku batzuetan beste bat. Kontestuaren arabera. Izenburu bat da, lehenbizikoa, berdintasunaren laudorio. Eta bigarrena da, gaitz guztien jatorria. Bueno, segun eta ze kontestutan, izenburu bat edo beste izango du poema honek. Gaur goizean bertan filosofoak oiz diekitzen dira, suizo bat eskatu du filosofoak kosaltzeko. Arrautzopil frantses harin batekin, Kolombiako kafea, italianan. Holandarra deritzen tamainako foliotan idazten du filosofoak. Gerezi ondo japoniarrek udaberria iragartzen dioten bitartean. Joan zen udan apenas izan zuen itsasoan bainatzerik marmoka portugaldarren lagaren aguz. Kafe luze amerikano bat hartokatu bazkalostean eta katu bazkidu krema katalana hautatu ezinik entretenituko da gero. Bururatzen zaizkio entsalada errusiarra eta pontxa rusoa hartzeko modua, baina suizidatuz gero, bururatzen zaizkio metodo behar, ez luke sekula erroreta errusiarra gatuzatago. Jatetxean beti insistituko du postretan, gato bask eta krema katalana ziur bila direla etxean egindako. Txeko antro. Filosofoa munduko hiritarra da. Eta konbentziturik dago nazionalismo dela gaitz guztien jatorri. Lehen mugimendua. Azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borroka. Aldarri egin beharrean gaude aldarri hitzak eta aditz taulak aldarrikatzeko pasoian oraindik. Manifeste bat idatzi nahi nuke, baina ex dit unten sistemak. Ezin dut ezetz idatzi, ez guztiak ex bihurtzen dizkit etengabe sistemak. Gure hizkuntza ex tinto bat izatera behartu nahi balu bezala. Manifestua manifeste bihurtzen dit, kaltea ez da handia. Kaltea ez da handia ze manifestua atzoko berbera edoso antzekoa da, egia esan. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Iraganeko izatera derrigortzen du zuzentzaileak manifestu hau. Manifeste bat idatzi, nazi nube baian ex dit unten. Gurina eta mermelada zabaltzen dizkik bizkarrean, tostada bat banitz bezala ni, eta nik ez diot utzi nahi, baina hala ere unten, unten idaztarazten dit, naiz eta ez diodan utzi nahi, baina hitza idazten dudanean ez dit unten, baian, baian, zuzentzen dideten gabe, baian, nola joatea nahi du honek, nola usartzen da enroinen izaera, neronen idazten ere ez dit, enroinen zuzentzen dit sesikume alakoak, neroren izaera erdoltu nahi balu bezala. Bidali egiten nahi ni eta gu bidali egiten gehi usted, baian, baian, desalojen el recinto, baian, guk, ez dugu ezer egin eta zuek sinetxatezak ezue hau posible otee. Otean zera bururatzen nahu, behartzen nahu orain, horizontea, zuzentzaile madarikatuak, bai ote, bai otee, baietz, baietz, oteatuko dudala, oteatu beharrekoa. Origen, marka, orixe, gai garela guere oteatzeko uruneko lurraldeak. Baian ex dudala bizi nahi isolatuta. Baian ez dudala ere ex dit unten idazten. Ez dudala idaztera behartzen nau, dudalaren ondez, dudala. Eta ondo dago la duda eta zalantza beharrezkoa da, badaki, baina ditu lekuken bat ere bai. Suez, ez duzu eguzte? Suez, zaudete, ados? Nola, suez, nondik atera da orain, suez. Kanada da Suez, Kanada da Suez, ETV bi, dudala, zio, ETV bi.
Dizio, baina nik ernuen ikertzen nahi zuen. Suezen, Egipton dago euskaren etorkizuna, Allah, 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 Ramala. Eta nik idatzi nahi nuez. Eta nuez, ez baizik eta nuen, nondik atera da intxaurra orain, intxaurra da guztiak ez dira berdinak. Baina intxaurra idazten ere ez dit, punte, punte, ez horren nuen. Isokiza uste, dezir, instaura. Intxaurra, instaura, unego, regimen. Intxaurraren le cuando el grajo vuela abajo hace un frío del carajo, le cuando el grajo vuela abajo hace un frío del carajo, horrela ezin da joan, norberak nahi duen, lekura, lekura la gripe, lekura la tos. Izan del lekura itza, josita ere, ez dik idazten unten, espada, lektura, edo lokura. Itz interesgarriak diak, baina bai ote posible. Locura, todo la gripe da tos. Hau eromena da, eromena dio, cero resultados. No se encontró ninguna palabra relacionada con su búsqueda. ¿Quiso usted quizá decir romería? Manifestu, manifesté, manifiesta, manifest, dubi, dubi, da, va, idatzi, nazi, nube, dadaiste, que egiten zuten, bésala, baina exit unten sistemak, bésala, bésala, agindu bada itxuraz, imperativo, a, ah, bésala eta ex, besa a tu ex, musukatu zure ikote izan dakoa beraz orain eta hemen, besa a tu ex, berandu izan aurretik, hitzak eta zuzer horrei zimurtu baino lehen. Barka, ahorka zen dit zuzentzaileak. Barka, aholkatzen dit esanen nuen. Eta bezalaren ordez, bezala. Zergatik musukatu behar dut inor hemen, jendaurrean, gogoak ematen badit izango da hori ez da. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado, azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Edo hobe esan, azkean arreeko manifiesto idazi nadan dulce baile otrografikoarekin borrokan. Aldarri egin beharrean gaude, aldarri hitzak eta aditz taulak aldarrikatzeko sasoian gaude orainik. Aldair, en fin, berrean, laude, aldair, inkas eta adif, tabula, kaldarrika, txeko, saxofon, ja, ora, indika. Houston, arazo bat daukagu. Deskonektatu autozuzenketa. Autozuzenketa deskonektatua izan da. Garaia ez dago, sistema ez dago, sasoia ez dago. Guk manifestu bat idatz dezagun pentsatuta. Autozuzenketa eta buruzidioa deskonektatuak izan dira. Lehen mugimenduaren amaia. Baina azten da kontu serioa. Bigarren mugimendua. Zein da ingelesez ikasi zenuten lehen itza? Flashback. Espagetik nerea ere etzen izan flashback. Baina, zinemarekin du zer ikusia, ez da? Pentsatu denok, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen, ez esan, ez daukazura aitortu beharri. Hau ez da mentalismo horik eta bat. Edo bai, manifestu guztiak dira apur bat, mentalismo horik. Hau azken aurreko manifestua da. Baina pentsatu denok une batez zein izan zen inglesez ikasi zenuten lehen hitz, lehen esamolde ura. Nirea, the end izan zen. Ziurazki. The end esaten genuen orduan, jakina. Espresio profetikoa alfa eta omega hasiera eta bukaera. The end. Oso modu pedagogikoan ikasi genuen. Zer zetorkigun gero, de end. Estintzioa, de end, extinto. Bakeroen film bat, eta amaieran agertzen zen, de end. Edo Tarzanen pelikularen amaieran agertzen zen, de end. Eta film pare bat ikusi ondoren berehala harrapatzen zenuen zentzua, ah, de endek esan haitu, de end. Akabo fandangoa. Az gaitezen beraz bukaeratik, zein da euskaraz ikasi zenuen? Azken hitza. Zein da euskarak ahaztuko duen azken hitza? Zein izango da euskarak galduko duen azken hitza? Itz fosila, itz mailegatua, itz lapurtua, beste hizkuntza batean eskutatua, adoptatua, kamuflatua, zein izango da? Itz asteriz galiarra, itz heroiko gugabeko gutar hitza, itz genetikoki privilegiatu eta eraldatua, iraupenarekin bedeinkatua, amen zu horretan hemen. Por lo tanto, habría que plantearlo de la siguiente manera.
¿Cuál fue la última palabra en vasco que olvidaste? La que se resistió, la última palabra que no tenía otra palabra con la que conversar. Ulertzen da ideia, ez da, hizkuntza bat noiz desagertzen den arregia. Azken hiztuna desagertzen denunean, ala bat bakarra geratzen denean, eta bakar horrek ezin dionean bere buruari besterik hitz egin. Nortasun destolestua eduki behar du hizkuntza baten azken hiztunak, hizkuntza egon dadin bizirik eta segi dezan bere buruarekin hizketan. Hipotesia baiezkoa da, hizkuntzaren biziraupena gaixotasunarekin legoke lotua. Hipotesia nahiko sinizgarria da. Zenbaitek diote gau pasa izango dela desagertuko den azken euskaritz. Zenbaitek diote akelarre izango dela desagertuko den azken euskaritz. Zenbaitek diote zulo izango dela desagertuko den azken euskaritz. Este último párrafo no hay manera de entenderlo. Algunos dicen que córdago es una palabra vasca en desuso y que fue la última que desapareció. Resulta difícil confirmarlo porque ahora la estamos usando, aunque no sabemos para qué demontre sirve un córdago. De montre. Otra palabra cuyo origen se disputan los vascos y los franceses. De montre, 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 montre. Causa bat, segurua da. Desagertuko den azken hitza ez dela izango guk irautea nahi genuke onura. Eta geratuko dela hitzen bat, desagertu gabe, baina baita esan erik gabe. Politikoki zuzena ez da izango esatea, baina hizkuntzek ere borrokatzen dute hain artean, hiztunek erabiltzen dituzte, euren borroketarako hizkuntzak. Eta zein da italieraz ikasi, zemur da emetza. Pentsatu dena, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrek, hau ez da mentalismo ariketa bat, naiz eta manifestu guztiak diren, neurri txiki batean, mentalismo ariketa. Zein da beraz? Ez da legeri pentsatu da italieraz. Lau urte dituzu edo zortzi, uda da. Pizza, paparazzi, mamma mia. Ai, azuri albino, ni gustatzen zaizu agian eta adagio izan zen ikasi zenuen lehen itza, edo da capo, edo prestissimo, edo molto vivace, edo bandiera rosa, edo avanti popolo, ecco cappuccino, edo pulsino. Itze da raskoa ditu italianoak, plazerra da ikastea, turista izatia italiaren eremuan, baina gurea. Bai, zuk ere ezagutu zenuen Antonella izaneko beranante bat donostian uda batez, eta ari musu emana izan zenionean ark esan dako hitza oroitzen duzu, topo, topo. Ez dena piano, piano, ziba lontan, baina ia, ia. Hizkuntza bat datorren zerbaiten promesa delako, adeso no, topo. Eta pena da euskara italiera ez izatea, ze euskara italiera balitz, egin ahalko genuke opera famatuen izenburuen bidez euskara ikasteko metodo oso eraginkor bat eta izenburua izan dezake demagun, zuk jakin gabe jada badakizun. Italiera guztia. Interesgarria litzateke ama hizkuntza ez beste hizkuntza guztietan ikasi dituzun lehen hitzekin egindako zure balizko autobiografia. Etxekotu dituzun hitz arrotz horiekin, adopzioan hartu dituzunekin. Naiz eta ez egon ama hizkuntzarik. Hizkuntza bastardoak dira guztiak ezen gainatu zuen buruak. Egiazko ama hizkuntza marru eta lantuena ditzateke, oiuena eta fonema murduskatuena, silaba hausiena. Hizkuntza guztiak dira, ama orde hizkuntza. No hay lengua madre, todas las lenguas son lenguas madrastras. Dio, Kristen Arrigira Gardak. Eta zein da alemanez ikasi zenuen lehen hitza. Ez du balio, Cronenberg, bat, sei, sei, lau, zaten. Zein da alemanez ikasi zenuen lehenetza? Rot Army, Flughafen, Arbeit, pintada bat, nazis, raus. Pena da euskara alemanez izatea. Ze euskara alemana izan balitz, Quentin Tarantino nazien filmak egingo zituzken euskaraz. Eta zein da portugesez ikasi zenuen lehenetza? Pentsatu, pentsatu guzti. Ez eman gueta gehiago, guguratzen zaizuen lehenbizikoa, nahiz eta hau ez den mantimentalismo horik eta bat, baina bat, manifestu guztiak dira, apu, mentalismo horik. Lehen esan moldea portu bezperz. Ia zalantzari gaberakin nik saudade izan zela. Edo asnoitez agian, asnoitez de Radio Lisboa. Ikasi dugun lehen hitza, beti da biografia eta beti da gaztaro.
hizkuntza berri batean hitz bat ikastea gaztaro puska bat bereganatzea da. Eta pena da euskara portugesa ez izatea, ze kasu horretan Angolako talderik ez dagoena zateken Itoitz eta Joseba Sarren Handia Portoko ardo destilaria guztien jabea. Zein da Europako ia hizkuntza guztietan dakizuntza? Zein da ia denok ia hizkuntza guztietan dakigun hitza? Badago bat bakarra, hori, bai, badakizu ez da? Politxi, poliz, politzai, politxei, politzia, polizia, poliisi, politie, politiet, poliz, politxeia, polizi, poliz, la poliz, polikanoi, politzia, eta ungariraz, rendorzer. Beti dago salgo ezpen. Googleatu egin dut jakina, how to say poliz in European languages, aurreko paragrafoa galtzean izateko, Google-i esker. Euskarazkoa ere badakar Google-ek. Eta Google-en ustez, ez da pentsatu zitakenaren kontra polizia eta ez da ertzaina ere, baizik eta ara beste bat. Poliziaren! Bizia da Google, izaki biziduna, auskalo nona izatu duen hitz hori, oka egiterainoko gainelik atutako fua garazetarako ahatea delako Google, konjugatzailea eta jostaria da Google, Google aditz subjuntibo berriak esmaken itzake guk ere Googleen. Ojala, ni nome poliziaren. Zein da, gaztelaniaz ikasi zenuen lehen itza. Pentsatu denok. Pentsatu guztio. Saiatu gogoratzen ez esan ez daukazue esan behar. Hau ez da mentalismo horik eta bat, baina tira, apur bat manifestu guztio dira mentalismo horik eta. Gaztelaniazkoa, hau zailagoa dela diozue. Begiak itxi beharra dago eta ariketan partnerako jago bat egin, ea ba, saiatu regresioarekin, saia daitezen. Proposamenik bada, bota burura datorkizuen lehena, pelota pato balon kanika futbolin, pena da, euskara gaztelania ez izatea. Ze kasu horretan, gaztelania ikastea aski litzateke euskara ikasteko. Eta zein da frantsesez ikasi zenuten lehen hitza, oui? Ke de la gar, agian? Ke de la gar geltokiaren gainetik iragaiten diren altzeidu bortitzak ortzez mugatutzak joditzazkezunean. Hori da ni frantsesez ikasi nuen lehen hitza. Euskal duzea, bai, badakit. Eta hori esan ezkero badakizue, hirurogeita hamarren hamarkadan edo lehenago hegoaldean jaioa naizela. Bayon gizet panopetik diozu. Ados hegoaldean eta laurogeitan jaioa zara, badakit. Te de la cruz. O ados badakit txerularitza zalea zarela. Ordu erdi emango banizue esango zenizkidakete eunitz italieraz, eunitz portugesez, eunitz alemanez. Bigarren mugimenduaren amaiera. Hirugarren mugimendu. Hau da nire proposamena. Eunitz. Hau da manifestu honen eskaera. Eunitz. Eunitz, eun gaztari. Eunitz, baina denok. Eunitz, adostuak, eztabaidatuak, bozkatuak, unibertsalak. Eunitz, gutxienez. Eunitz, desfibrilatzen hasteko. Eunitz, desengrasatzen hasteko. Eunitz edo eun esamolde eraginko. Eunitz eta eun kontestu. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografiko arrekin borroka. Azkean arre eko manifesto idazi nadan dulze baile ortografiko arrekin borrotan. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta aditz taulak aldarrikatzeko sasoian gaude oraindik. Aldair enfin berrean laude aldair inkaz eta adif taulak aldarrikatzeko saxofon ja oraindik. Eunitz urtebetean, euskaraz, derrigorrez. Bai, derrigor, mira, ya has aprendido una, derrigor, la palabra derrigor. Zenbat gauza egin behar diren derrigorrez. Bai, jada, bat gehiago daukagu. Baina izue, hau, divertitua da. Zuk jakin gabe jada badakizune euskara guztia. Izeneko metodoarekin az gaitezke.
barkatu, aika, barkatu, abe. Baina kalean topatzen dudan jende gehienarekin xamur moldatzeko ez ditut egun baino gehiago behar. Okinarekin goizeroko transakzioan ez dut kanten imperatibo kategorikoari buruz hitz egin nahi, baina aski dira eunin okinarekin mintzatzeko zenbat da, pues adien zuen lan bat da. Ba, obe, dantzan dena errazagoa da, nire okinari reggaetoia gustatzen zaion arren, eta ez euskeraren maratoia. Todo el euskera que usted sabe sin saberlo, señor panadero. Behar bada. Behar bada euskara ez da galduko, ez dakigun okitz egiten ez dugulako, edo dakigun okitz egiten ez dugulako, ez dakitenek eun hitz ederri ikasteari uko egin diotarako bizik. Eun gaztaro izateari uko egin diotarako bizik. Kortesia eta edukazio ona ez dira galduko, ez dakigun okitz egiten ez dugulako, edo dakigun okitz egiten ez dugulako, ez dakitenek eun hitz ederri ikasteari uko egin diotarako bizik. Galduko da, kortesia eta edukazio ona. Politez, bilezerekin, datxegit. Frantsesez eraginkorragoa da, esaidazu, zein itzultzeari egin diozun uko, eta esango dizut, nortzaren. Eunitz. Aurten eun eta datorren urtean beste eun, tira, hau agian hautazkoa da. Ikusiko dugun nola geratzen diren indar horeka, nork irabazten dituen urrengo hauteskundeak, urrengo la palabra bozketa no produjo resultados, kizo, kiza, uste dezir, box queda. Eunitz, edo esan molde, astero bi dira. Eunitz, urte dut, astero bi. Kafe bakek eta fortalezak zabalduko ditu lau, dituzte lau aizetarako izero. Erdal irratsaio eta albistegietan derrigor esan beharko dute. Erdal kazetari eta esatari esaldi hori, azteko esaldia. La palabra de la semana ez, atxerik gabe edo atxerekin azteko aldien azteko hitza. Gutxienez behin, beren saioan, modua topatu beharko dute nahita nahi ez kaltzadorarekin hitz hori sartzeko. Axularren gixara modu pedagogiko batean, sinonimoekin, hori bai, benetako konpromiso bat ditzatik. Kongresu bat, kongresutxo bat, kongresutxu bat egingo dugu ez da beratu eta bozkatzeko eun itzoiek. Entzuna ditut euskaraz ez dakitenek, euskaraz dakizkiten itzoiek defendatzen. Ze poema, ze autobiografia, ze novela eskutatzen duten, bakan eta urri diren itzoiek zergatik zaizkien erabilgarri, edo erakargarri, edo zergatik ez arroz eta mespretxagarri. Eun itz gutxi dira, eun itz asko dira. Eunitz izan daitezke eunitz. Eunitz oraingoz eunitzekin ehundu daiteke hizkuntza bat. Denok eunitz berberak ikasi behar ditugu? Akaso ez. Eunitz ofizioaren arabera. Eunitz adinaren arabera. Eunitz horien artean, hitz tronkalak eta hautazkoak. Eunitz estrategiko. Eunitz agian jada badakizkizunak. Renault Laguna. Zu ito egingo zinateke auto horretan, baina niretzat kopiloto duna auto bat erostearen pare da. Agian ez dituzu eunitz ikasi behar ere. Zulo zer den baldin badakizu, eta ama zer den baldin badakizu, aixe ikasiko duzu zer den ama zulo. Tres por uno ama zulo. Gutxi, sí, como la ropa cara. Asko, sí, como el miedo y el asco en Las Vegas. Zenbat hitz dakizkizu? Mary Shelley beste hiru ekarri ditu kongresu txura. Adiskideak, ogia, ardoa. Hoi dira Frankenstein doktoreak sortzen dituen monstruak ikasten dituen lehenzko irabitza. Adiskideak, ogia, ardoak. Monstruak ikasi bat ditu nola, dan ez dituzu zuzuk ikasi. Adiskideak, ogia, ardoa. Orden horretan, ez da hasi iratxarra. Laro gaita mazazpi hitz geratuko litzaizkiguke Mary Shelley metodoren arabera euskara ikasten hasiko egin. Batzuk hasi dira jada. Euskal zinegileak ari dira nomenklatura zabaltzen, itzulpenari uko egiten ahoskeran burua euskeak sortu barren bati baino gehiago hori. Flores izaten, esaten ikasi dute. Loreak, loreak, loreak. Ziervo esaten ikasi dute. Ore ina, oreina, o reina. Ez duguna gure hizkuntza kosifikatu eta otsifikatu dezaten. Baso bat ur mesedez, eskaeraren aurrean, perdon galdetzen duenak, horixe egiten du. Ez du nahi, hizkuntza, mezularia,
mezu bilaka dezaten. Perdon, perdon. Perdon horren ordez, paredon entzuten dut nik badakizu. Otsifikatu egiten nautelako, otsifikatu egiten duelako hizkuntza eta esanahia ukatzen. Ingles azpitituluak bezala, euskarazkoak ere azpitulatu ditzatela eskatzen dutela dirudi izan baitek. Filmetan bezala, afganiar generalean terrorista bere hizkuntzan ari denean bezala, filmetan ez da azpitulatzen afganiar terrorista edo taksilari bangladesarra hizkuntza ez hegemonikoan mintzatzen denean soilik jartzen dute. Habla en su idioma. Alegia, otsifikatu egiten dute hizkuntza. Eunitz bakoitzak berea defenda dezala parlamentuan, eta eunitz bakoitzak berea defenda dezala parlamentuan. Nik nirea eramango dut, baina ez gaur. Etzidamu. Etzidamu eramango dudala alegia, eta hitza ere horixe berbera izango da. Etzidamu. Hirukoitza da hitza. Etzi eta damu eta etzidamu. Kainabera bakarrean hiruamu. Edo zer egiten duzula ere damutu egingo zara hiru egun barru. Filosofia liburu oso bat idatzi daiteke etzidamu hitzarekin bakarrik. Ez estresatu, ez daukagu hitz guztiak orain aukeratu beharrik hemen. Baina presa pixka bat badugu, amazulo ez izan arren euskal hiztunak zulo beltzak topatzen ditu etengabe. Bete behar dira gune horiek urgente. Gure herrian oinez joan ala inolako indarrik ez duten grabitate eremuetan erortzen gara. Exiliatu intermitentearen fenomenoa sarritan gertatzen da. Nazkatu gara horretaz ere, kasu, aireportu eta hegazkinetan, hoteletan, administrazio kontseiluetan, modernitatearekin, bidaiarekin, ez lekuekin lotutako erabaki guneetan, simbolikoki zein ekonomikoki garrantzitsu diren lekuetan, euskal hiztunak, badaki, adibidez. Hainbat esaldi sekula euskara zentzun gabe hilko dela. Kasu, el equipaje de mano puede haberse desplazado. Edo, ¿ha consumido usted algo del minibar? No, el minibar me ha ido consumiendo a mí. Que eskabarria da hori. Iberiako langile batek loiun ekipajea fakturatzen dugunean galdetuko baligu inoiz menturaz. Aldean badaramazu maletarik unbatera. Libidoa disparatuko litzaiguke. Aldean badaramazu maletarik unbatera. Arekin ezkontzeko eskatuko genioke berehala. Izan ditzagun seme alabak elkarrekin biok orain eta hemen. Ba ote dakite Iberiako erdaliztunek zein aulak eta konbentzitzen erraxa garen. Jakin dezatela, esan egingo diegu, hemen ari gara jada esaten bihotz zabalik, eunitzak boteretsuak dira. Kriptonita bazterakoak. Eun espot gure zineginen zat. Eun enkarguzko kanta gure kantarientzat, eun bineta egiteko lana gure marrazkilari eta diseinadorentzat, eun haiku kaiku eun kartel erraldoi, kafez fortaleza, bake kafea, irrati kafe, telebista, meza medioen bidez, eskuko ditugu urtebetean, eun nitz. Kultura sailari ere utziko diogu lana purua, kultura sailari utziko diogu dirua jar dezan. Eta trukean, domina jarri ezaiola bere buruari. Azken hitzaren bila eta lehenbiziko hitzaren irrikaz. Eunitz. Hiritarren kartan eta eskubide unibertsalen zerrendan jarri beharreko puntua. Eunle izan, edo ez izan. Ez da bai da bat, eunitz. Eunitz praktiko, eunitz poetiko, eunitz proteiko, eunitz sarea eunitzeko, eunitzak, eunitzago.